Zarautzentzat pozgarria da beste Euskolabel eta Euskotren jardunaldi bat jasotzea. Izan ere jokatu baiteko dugu bertan Zarauzko 54. ikurrina eta 13. emakumetan. Urteak dira emakumeen arraunari bultzada ematen hasi ginela eta pozgarria da aurten beste jardunaldi garrantzitsu bat izatea gurekin. Gorriz daukagu markatuta egutegian arraunzale guztiok asteburu hau, garrantzitsua nabarmena da izango dela sailkapen nagusiari begira eta espektakuloa ikustea espero dugu. Bai, Zarauzko udalak estropada eremu parean segurtasuna bermatu nahi du. Uda osoan horrela egin dugu hondartzan eta iaz aforoa itxi bagenuen eta inor sartu ezpazen, aurten 300 pertsonetzako aforoa finkatu dugu. Hori hemen Katxibatxi parean zainduko da, eta itsaspasealekuan 300 pertsonentzako metro terdiko distantzia mantenduz kalkulatu dugun zenbaki hori, zaintzea hala nahi dugu, arraunzale guztien segurtasuna bermatzeko. Gure nahi alitzateke zarauztarrez betetzea, 300 horiek zarauztarrak goizeko lehen orduan eta arratsaldeko lehen orduan etorri, eta zarauztarrak izatea enbatak bultzakada behar duta, haupen bata. Guretzago gauza handia da, Zarauzko Arraun Elkarteak azken urteetan indako lanari esker goi mailara iristea lortu gendun. Iaz Euskolabel ligan jokatzeko estropada aukera izan gendun eta tamalez publikoek gabe izan zian eta herritarren aurrean lehiatzeko aukerik ez gendun izan, naiz eta zautzen estropada jokatu. Aurten berriz ligan gaude, goi mailako ligan gaude, Euskolabel ligan gaude. Kirola aldetik gauzak etzizki gune bezain ondo ateatzen nahi. Baina, guretzako oso garrantzitsua izango herrian jokatzea eta herritarren aurrean, senide lagun eta Zarauzko zaletu guztian aurrean estropada jokatzea. Poza handi bat suposatze du, egutegiko 2 estropa garrantzitsuenetakoak diala esango nuke. Eta, bertan gainera gauza asko gertatze dira. Nesken Euskotren liga bukatuko da, urtero bezala. Aurten gaina emozioz beteta dator, oso berdintuta dabiltza laguntziak. Eta bestela mutiletan Zarauzko ikurrina, nesketan bezala xe, noski. Eta horrek daukan prestigioekin, 54. ikurrina, Zarauzko ikurrina. Eta aprobetxatu nahiko nuke AZT-ren izenean Zarauzko udalari eskerrak emateko, hain justu beste gauza batzuen artean, ikurrina honen prestigioa erabiltzeko aukeragatik, eta egutegian sartu ahal izateagatik.